Point de Vue ikuspegiak izeneko festivalaren 5. edizioa egiten ari dira da hemen Baionan, eta igandera bitartean 8 artelan berri izanen ditugu beraz, Lapurdiko hiriburuan, horietako batzuk erakutsiko dizkizuegu gaurko saioan, eta Pol Molaken legearen inguruko hausnarketa egin dute Baionako herriko etxean, aktualitatean dagoen gai honi heltzeko. Molaken hitzak entzunen ditugu gure saioan, eta atzo hiriburuko Aturri kolegioan gertatutakoari ere helduko diogu, eta gaurtik goiti Ipar Euskal Herriak komunikabide berri badauka, gazteendako egina sare sozialen bidez hemengo aktualitatearen gaineko bideoak ezabalduko dituzte, eta lehenengoa da ikus daiteke. Atzokoa egun luzea izan zen hiriburuko Aturri kolegioan zeuden guztientzat. 600 ikasle eta irakasle inguruk hainbat oren eman zituzten ikastetxean itxita. Goizeko 9etan 3 ikaslek 2 pertsona susmagarri ikastetxera sartzen ikusi zituztela aitortu zuten, eta ondorioz intrusioaren aurkako segurtasun protokoloa abiarazi zuten arduradunek. Dakiguna da bi jende ikusiak izan diela parkinean, kolegioaren aintzinean, otoitza egiten ari, ordean hor batzuk ikusi dituzte, aitama batzu, horiek entzunak izan dira, eta iduriz bi jende horiek kolegioan sartu dira, hori gauza ez da segura. Hori kontrolatu behar da, inkestak erranen du hola pasatu den. Ikerketak aintzina darrai, inguruko testigantza gehiago eta zaintza kamerak ere txekatzen ari dira, orain helburua identifier et à entendre ces deux individus. 2 pertsona hauek identifikatu eta galdezkatzea da, bertan zer egiten zuten jakiteko. La levée de doute sur ces faits. Kolegioa txekatzetik amaituta, arratsaldeko 3 bueltan, ikasleak kolegiotik atera zituzten behar zutenentzat eskuragarri laguntza psikologikoa eta medikuak, azkenik beren familiekin elkartu aurretik. 5 ordu pasa ditugu mahai azpian ezkutatuta dio ikasle honek, biziki luzea izan zaigu. Poliziak sartzen ziren noizbehinka klase barrura ikustea ia ongi geuden, azaldu du beste mutil honek. Guztiz ez ustean harrapatu gaitu egoera honek, ezin genuen alakorik pentsatu. Eta ikasleentzat bezain luzea noski gurasoentzat ere. Itxaronaldia luzea izan da dio ama honek, baina garrantzitsuena da ongi atera dituztela eta guztiak egoera honean daudela. Gaur goizean jendarmeak kolegiora bertaratu dira eta baita haur psikiatrian espezializatutako langileak ere, eta etxean geratzeko autua egin dutenei ere ez diete aintzat hartuko nekez ahantziko duten egun honen biharamunean. Pol Molak Bretainiako diputatua izan da gaur Baionan, herriko etxean Euskaltzaindiak eta Euskal Konfederazioak antolatutako jardunaldien kari. Molak legea ez da bakarrik lege bat izan, azpimarratu dute bertaratuek. Momentu historiko bat baizik. Gogoratu behar da, Frantzian ez zela inoiz horrelakorik gertatu izan ere Asamblea Nazionalean gehiengo handi batek babesa eman zion legeari eta aldaketan nabarmena izan zen beraz. Oztopoa gobernutik etorri zen gero, esperantzatik mehatxura 2 astetan pasatu ginen esan dute bertaratutakoek. Hala ere, berritasun handi bat egon dela azpimarratu dute, eta batez ere batasuna. Sare guztiak, publikoa, giristinoa eta sehaska banderola beraren gibelean. Batasun hori irakaskuntza munduaz gain, hautetxiek ere erakutsi zuten. Kontseilu Konstituzionalaren erabakia horregonik ere, etorkizunean nola jardun gogoetatu dute. Hildorretan, Hezkuntza Nazionala egun prestatzen ari den zirkularraren inguruan galdetuta. Que la circulaire soit écrite. Deuxième chose, une circulaire, dans notre ordre juridique, c'est ce qu'il y a de plus faible. Zirkularra oraindik prestatzen ari dira, eta gure ordena juridikoan beste guztiaren azpitik dago adierazi du. Erabaki, dekretu, lege eta konstituzioaren aldaketatik behera dago. Il faudra changer la Constitution. Jakin badakigu imertsioa ziurtatzeko konstituzioa aldatu beharko dela, beraz, behin-behineko soluzio bat da zirkular hori, baina ez da nahikoa ondorioztatu du. Gaurtik goiti, bada.
Ipar Euskal Herriak badu gaurtik aurrera gazte talde batek beste gazteentzako sortutako komunikabide berri bat, bada. Ideia hau badu urte bat sortu zela, ari ginen pentsatzen justuki sare sozialetan eta ez genuela aurkitzen gure burua, ez zela gauzarik euskaraz edo gutxienez Ipar Euskal Herriko jendearentzat, eta hori pixkanaka hasi gara lantzen eta gaur arte. Bertako aktualitatea jorratuko dute, baita kultura, gizartea edo historia bezalako gaiak ere. Sare sozialetan kontsumitzen den informazioa aztertu eta gero erabaki dute formatu honena bideoa izango dela, eta hori bai, elebiduna. Instagram eta Facebooken egin ditugu eduki desberdinak, bi eduki gaurtik goiti, erreportai bat aktualitateari lotua izanen dela, eta gero aste bukaeran story formatuko emankizun bat proposatuko dugu. Astearen aktualitatea laburbiltzen duena 5 ekimen edo informazio nagusirekin. Nahi izan dugu sustut gazteak gure proiektuari identifikatzea, beraz hortarako erabaki dugu gure proiektua elebiduna izaitea. Beraz gure emankizun guztiak euskaraz eta frantsesez proposatuko ditugu. Beraz bideo bat euskaraz izanen delarik azpitituluak frantsesez ezarriko ditugu eta alderantziz justuki denak gure proiektuari identifikatzeko eta euskaldunak ez diren pertsonak ere barneratzeko gure proiektuan. Aurkezpenean egon diren laukideak noski ez dira bada aurrera eramaten duten bakarrak. Oraingoz 10 bat pertsona osatua gara, lau nagusiak eta gero laguntzaile sare bat dugu gurekin, Ipar Euskal Herriko 3 probintzietako gaztez osatua. Baina horren nigoitiz idea dugu zabaltzea talde hori, edukiak eta eduki gehiago egiteko, eskualde guziak azkartzeko eta ere gaiak ere zabaltzeko. Eta taldea zabaltzea ez da etorkizunerako duten helburu bakarra. Oraingoz haien edukiak Facebook eta Instagramen ikusi ahal izango dira, baina hemendik hilabete batzutara, hasiko gira Ipar Euskal Herriko edabide batzuekin kolaborazioak egiten, eta beraz emankizun gehiago proposatzen, prentsa idatziaren formatuan, podcast moduan, irrati emankizun moduan, telebistan, eta gure eduki guziak bateratuko dituen webgune bat edekiko dugu. Hurrengo belaunaldiko kazetariekin ere gogoratu dira, horregatik. Horretarako eskiniko ditugu alde batetik ikastaroak adibidez eskoletan edo leku ezberdinetan interesa pizteko proiektuaren inguruan eta jende gehiago biltzeko, hori baita helburua. Eta gero beste alde batetik deia badiren parte hartzailei, demagun niri, nik adibidez lanen batzuk egin dituen kazetaritza, baina adibidez bideo montaketararen inguruan ez nuen sobera ezagutzen eta formakuntza bideo montatzearen inguruan, azpitituluen inguruan, gauza guztien inguruan. Beraz, parte hartzaile bakoitzaren interes puntuekiko eskaintzen zaio horri buruzko formakuntza bat. Lehenengo erreportajea Lurramari buruzkoa jada ikusi daiteke bada.eus, Instagram eta Facebook orrialdeetan. Street artaren hiriburu bilakatu da Baiona egunotan, Poantefu Festivalaren 5. edizioa egiten ari dira. Artistak lanean topatu ditugu, muralak egiten bakoitza bere teknika eta erritmoan. Lehen haue gazte hauan itzanean espraiakin pintatzen eman bastante, eta orain dana pintura akriliko de fatxada deitzen dana. Lehen hau espraiakin dakasun honena da, espraia dauka bere koloria, erosi aldozu kolore bat konkretu, eta justo pinturakin itxeuzuna zuk nahaztu eta zuk zure koloriak etara. Horrek beste lan bat ekartzen du? Eta beste xarma bat ematotza lanak, azkenian zure estetika gehiago markatzen da nik uste dut. Baionako Jandoje Rugizelaian hainbat arte lan eginen ditu Bergarako artista honek. Gaur lana hasten topatu dugu. Azkenian da antzinan erabiltzen zuen kuadrikulago gia moduko bat, ni referentzia hartzeko eta dana eskalara pasatzeko. Dakatena horri batean ordenadoran pasatzeko gero paretara. Hiri osoan zehar 8 artista ibiliko dira lanean datozen egunotan. Horien lanak bertatik bertara deskubritzeko parada beraz, Lapurdiko hiriburuan. Irudi hauekin amaituko dugu gaurko saioa, asteburuan.